llegóme la palabra de Yahvé que decía: This is a judgment to all innocents. A bloody message has been given to me to pass on to you. It must arrive today when everyone. Vicente Rubio da entzuten ari zaretena. Eskizofrenia du Vicentek, baina gauza gehiago ere bada. Zine zuzendari esate baterako, bera da solo dokumentalaren egile eta protagonista. La croix de l'amour. Je vais te trouver, tu sais que je priais déjà, mais je vais prier ici une autre fois. Beste inoren azalean sartu gabe, barruti kontatu du bere esperientzia, gazteleraz, frantsesez eta ingelesez. Eskizofrenia zer den, nola bizi izan duen eta nola aurre egitea lortu duen, hori guztia ekarri du pelikulara Vicente Rubiok eta baita gaixoaldia ere. Hori ere bai, bere kamararekin grabatutakoa eta helburua eskizofrenia gizarteratzea da, jendeak ulertzea zer den gaitza. Vicente Rubiok bezala, Beñatek eta Amaiak badakite zer den eskizofrenia, eurek ere bizi dut eta eskizofrenia eta ezagutze dituzte zer diren delirioak, paranoiak eta nolakoa den psikiatrikoan egonaldiak egotea eta gaitzarekin bizitzea nor bere garunarekin borroka etengabean. Solo pelikula taldean ikusi berritan izan dira Maria Agirrerekin, Beñat eta Amaia, biak dira gaixoak. Ese soy yo. Errealitatean eman daitekena. Bai, komentaioa, ba, berrez ikusen nahi dutera pelikulak, esatezu nomengo batek. Danetik, bestatzuk, ba, oskondo dago, tipori, eta nahi ziare, oso, zan, ba, kurtiutako pertsona basala, oza, gaixotasuna zekamaino, beha kurti, formazio handi bat zekala, beha. Zika baten, gorra itestean, imagino ikustea, ba, erreflexaturik ikusten zalako pixka eta barrobaneak mutzi zizkian. Ba, lehenago pasaten burua galduta ebili nintzen garaian, ba, pasaten una batik. Nire bakartasunean nire bidea raroa egiten. Nire ditu zain nahiko autentikoa eta pixka bat beak bizi izan ditu, nola bizi izan duen bere gaixotasuna, iritu zait estremoa. ¿Por qué me tengo que medicar yo? En algo en lo que usted no cree. Medíquese usted para ser... Adolescentzian izan zan, ba, justo hama galdu nun, eta neskan, ba, galdera asko nire buruan. Filosofikoki, ba, galdera mordo ba neskan, gio drogak ez zuten laguntzen, eta burua galdu nun guztiz, oza, zintzen deliratzen. Paranoia, estilo guztietako paranoia, euki izan ditut gaixotasunan, zera. Jangoikua, reinkarnazioa, mistikua, gorakua, neskan batzuk. Gero, maitasun atletik, megalomaniakuak, bombardeo imaginarion bat, bezala, baina, pia. Pasan egoratzen ez ben pasan ditula hiru egun loikin gabe eta bori buruak nemoztia gauzetan bentsatzen eta hor galdu nintzen eta azkenean psikiatriko baten bukatu nuen. Hasi baten oso aski, nik genuna medikazioa ez zua onartzen gaixotasuna, medikazioa gorputzain arte izuezko paliza da, osea, oso gorra, nahi adibidez oso gorra intzitzea bentsat. Ansiedadia eta oso gaizki pasan nuen gorputzain arte medikazioekin. Ne lagun batzuk kantu batean dioten bezala, pero al fin puedes dormir. Hori gelditza izuz, bentsa loin dezakezula, ze pentsamenduak gelditza izuzkizu. La gente se viste, mas por dentro vestimos el alma en un traje a medir. Trangeroan bizi nintzen, separatu zian ere lagun guztiak, inguruko ajuntzian beste toki batzutara, eta ni gelditu nintzen lagun gutxikin, bi lagunekin Londresen. Eta bakardadeak eta gero presilloak, inguruko presilloak, ba, eraman zidaten, ba hori, ba puskatzea. Ba, pasazan urte bat, hola urte txarrot basan nun, eta gero etorren nintzen honea,
gaixorik eta enfrentatu nintzen, ba, hone adaptatu behar izatea eta gaixotasuna superatzea. Bila batea. Llegóme la palabra de Yahvé que decía: This is a judgment! Bueno, nigo gogoratzen naiz behin psikiatrikoan batek esan zitela, ni galtu nion, jo, eske, como que había perdido mucho, no? Asko galdu nula, ba, hori, sentitzen nintzen, ba, hutsa, eta, bueno, hutsa edo nastuta. Más bien, ba, hori, ba, iluna. Ba, esan zitela, tu tranquila, que todo se recupera. Eta horrek eman zian unos ánimos de puta madre. Ni gaixotasuna onartu eten arte, la tratamendua guztiz, ja, gorputza intzaiten ean da, ja, efektu sekundarioak eta dana ondo puntza iten ean, ja, hartu dut beti, ja, ba, urtia dira hola nabiela, ba, ja, asko zo beto, ja, ni tunela, tunela ikuste bukaera, baina handik paeta gornitzeko tunel horrei begelitzen zezkio. Eskizofrenia da, Kanada, a ber, hormona mugimendu ikaragarria sortzen da gorputzia organismoan eta disparatzen zaizkizu, osea, dispersatu ez laitezea. Orduan rekuperatzeko zure bizitza eta rekuerdoak eta dana, ba, pixka kontura gehiago, baino bestela normal, naturalidadea. Nik eskatzetena da, hori, ba, gaixo bakoitza, ba, bere moduan tratatzean, osea, Sin dela generalizatu, ba, ozeo, gaixo batu daude, ba, agresiboa dianak, ez dianak, pixka gehiago dianak, ba, bestatu daude, ba, asko zere moituagoa dianak, nerviosoagoa dianak, ba, bakoitzai bere moura tratatzeak, ozea, batzu sentimentalo dia, ozea, sensiblio dia, asko zo sentimentalo, ba, ja, pertsona esaututakuan, ozea, gaixotasunan gainetik, pertsona esaututakuan, hola, ordun tratatziak, ba, bestona bezala, ez da? Ez berdin, ez eskizofrenikoa dana bote berdinen sartzen. Ba, naturala izaten, eta kitxo. Hoi da, ez dago, ez da inetzako. Sin prejuizios, y... Jota naiz mendiga, eta izote txian gauzak, familiak ineote naiz, familia hori indarra mateit, eta familiak ina asko. Eta gero lagunak, ba, lagunak urrundu zian bere momentuan, eskondu zian, edukizitu zen seme alaba, bakoitzak bere bizitzain du, ba, saiatu jende berria ezagutzen, jendeak ezagutzen zaituzu, eta integratzen. Ontxe bertan legorretako pixu tutela batena, eta hango han kaixo gehiago daude, eta behiekin bizitzaz, da, ontsia, eta atze batzuan pasia egiten dugu, buelta bat ematen dugu, herrian, baina itxian handen asko pasatzen. Gero hobiek gitarrare batzu, gitarra bat lortu eta batzuan gitarra jotzen jartzen naiz. Mo, lagun bat obeste indet, errikua ere indet. Garunak ies egin ziela kontatu digute Amaiak eta Beñatek eskizofrenia dute biek eta kontatu digute nola, ba, botikei esker eta ingurukoen babesari esker eutsi dioten eta lortu duten, ba, buruaren barruan sartzea eta eustea ideia ieskorroiei. Blas Zerkizi, egun hon. Egun hon. Entzun duzu beraie kontatutako, ezta? Bai, entzun dut, bai. Bueno, izugarri estimatu behar digu, gainera, beste zer baino lehen, ba, Maria Agirrerekin solasaldi hau egin izana, izan ere badakigu, solo dokumentala ikusteak barru buelta itzela eman diela, eta asko mugitu izkiela barruak.
Bueno, esquizofrenia. Psikiatraren ikuspegitik zer da esquizofrenia? Bueno, hitz laburretan ezatzeko ez da hain erreza. Baina, bi pertsona horiek kontatu digute beren esperientziatik. Eta? Profesionalen ikusmiratik, esquizofrenia zer dan esateko bizkutsitan hau izango litzake. Zati ezina behar luken pertsonak jasaten duen barne zatiketa. Hau da, pertsonari deitzen diogu individuo, ez da? Bai. Ta individuo, esan nahi du, latinetik dator, esan nahi du, zati ezina, indivisible. Ez da? Bai. Baina, gaitz horren bitarte ez, pertsonak bere barreneko zatiketaren lekukoa da. Eta orduan, sentitzen da, inungo koesio hori gabe. Ez munduarekin, ez errealitatearekin, eta ez bere izaerarekin. Eta orduan, ze gertatzen da, izugarrizko angustia, pertsona horiek aipatu duten bezala. Eta angustia horren eraginez, sortzen dire bestelako sintomak. Zatiketa horrei frente egiteko. Agian, orduan, esquizofreniaren sintoma nagusia, ez da delirioa, eldarnioa, alusinazioa edo angustia, baizik disoziazio hori. Barreneko zatiketa horren bizipena. Ez dakit oso horreza da nori irudikatzen. Oso zaila da irudikatzen. Bai, puskatan banatzen den hori, norbera, ingurua, bakoitza kaja baten egongo baliz bezala? Hori da, norbera, erabat desegoki sentitzen da errealitatearen mugitzeko, errealitateari frente egiteko, errealitatean bera izateko. Hmm. Orduan, da bat izatearen zatiketa. Claro, pertsonaren joera nagusia edo behar nagusia da bat izaten ikastea. Mm-hmm. Horregatik, bakardadeari askotan izaten zaio oso txarra dela, baina horreneko lesioa da norbera bat izaten. Eskizofrenia daukan pertsona zer sentitzen du? Hori da, errealitate horretan bat izatea ez duela lortzen. Eta orduan, errealitate hori dela beretzako erabat etxaia. Mm-hmm. Erabat ezin jasana. Eta orduan, jasan ezin horrek dakar gero sintomak. Bi pertsona horiek aipatu dituzten sintomak dira era positiboko sintomak. Ba, eki dituzte eldarnioak edo delirioak, aluzinazioak, eta horrela. Baina batzutan, sufrimentua hain latza da, sintoma horietara ere ezin dela jo. Eta ezartzen dira sintoma negatiboak. Erretiroa, autismoa, apatia, gogo falta, eta orduan, ez sufritzearen bizitzako gauza guztiei uko egiten joaten dira. Orduan, kasu honetan, eldarnioarenak hasi izango litzake, gauza onbat azaleratzen delako, eta tratamendua jarri dakiokelako eta identifikatuz da? Hori da, da, errealitate jasanezinaren aurrean, pertsonak asmatzen duen beste errealitate bat. Hori oso ondo erakusten du, onkixotek. Bai. Realitatea hain gogorrazan berarentzat, ba, zer egin zuen, beste realitate fikziozko batean erretiratu. Bai, garunak sortu. Edo babestu. Baina gero bigarren partean, Kijoten oso ondo ikusten da, nola, realitateara egokitzen zen neurrian, sufrimendua malenkonia bihurtzen zen, eta nola azkenean, realitate jasanezinaren aurrean, ba, hil egin zen. Mm-hmm. Bueno, ba, esquizofrenia pairatzen duten personetan batzutan daude sintoma espektakular horiek. Bai. Bueno, horiek dira sinale onak. Mm-hmm. Hor lan egin daiteke eta persona berreraiki daiteke pixkanaka joan dedin errealitateara egokitzen. Mm-hmm. Aipatu du Beñatek lorik egin gabe hiru egun zeramatzala krak egin zuenean edo ba, beste errealitatera salto egin zuenean. Hala izan oi alda? Bai, sarri, oso sarri. Oso sarri zergatik. Loiteko zer egin behar da. Egin behar da errealitatean ondo kokatuta egon eta guardia jistiko gai izan. Pertsona horiek egonezinaren sufrimenduaren eraginez, ezin dute guardia jetxi. Mm-hmm. Ezin dute loari bere pertsona entregatu. Mm-hmm. Orduan,
erne ez nahi jarraitzen dute denbora guztiak, klaro, baina fisiologikoki hori ezinezkoa da. Eta bi edo hiru edo lau egun egunezkero lo egin gabe, benetan zintoa ikaragarriak etortzen dira, eta hor sortzen da, ba, gaitzaren akututasuna edo aldi akutua. Eta orduan, klaro, aurreneko lana da, tratamentuari badagozkio, pertsona hori loaraztea. Eta loaren bitartez, ametsaren bitartez, aziko da berriro bere errealitatea ulertzen edo konpontzen edo maneiatzen. Eta pixkanaka inberko da lan hori errealitatera egokitzeko. Zatik azken finean, eskizofreniaren funtsa da pertsona bat den horrek ez dela, ezin dela egokitua realitatera. Eta orduan bere burua zatikatua sentitzen dula. Koesioaren faltarekin disoziazioa. Orduan, eskizofrenia definitzeko zer esango guen, ba, disoziazio, koesio hori jasaten duen pertsonak daukan esperientzia. Medikazioa oso oso gogorra egin zaiela, hori erantzun diegu. Bai, horren azpian dago gauza bat. Eak esaten dute askotan, askotan esaten da, gaitz hori pairatzen dutenak gaitzaren kontzientzia ez daukatela. Emutil horrek ere esan du lehenago, Beak etzuela onartzen hori. Zergatik, bere barrenean lekuko direlako bere pertsonaren desintegrazioarena. Eta orduan, norberak bere desintegrazioa onartzea oso zaila egiten da, oso latza da. Batek kantzerra baldin badauka edo tuberkulosia baldin badauka onartu egiten du. Bai, sentitzen du eta kanpotik etorri zaiola. Eta beste berak sortu duela. Eskizofrenia barrenetik sortzen dan gauza bada. Ez du esalai kanpoko gauzak ez dauketela eraginik, Gure kulturaren gaitza da baitare, Baina, gaitz hori jasaten duenak barrenetik despertsonalizazio bat ezela sentitzen du. Eta hori ezin du onartu, ez da gaitzaren edo gertatzen ari den horren kontzientia ez daukala. Baizik, bere buruaren zako hori oso gutxi ez dio ikaragarria dela. Eta egoera jakin bat edo izanten alda eragile? Ba, eragile, bueno, aiko lehik, egoera latz bat, oso larri bat, pertsonaren disozia hori erakar dezakena. Baina arruntean edo oikoz gehiago izaten daga pixkanaka realitateriko egokitze prozesu horretan sortzen diren gabeziak o ezintasunak. Baina izan leike gauza traumatiko batek ezin hori ekartzea. Eta botikekin menderatu daiteke, tratamendua jarraitu eta ez utzi ezkero eta ingurukoen babesarekin utzi dakioke. Botika dira laguntzaile handiak. Zan ere, eskizofrenia eta gaitzik guztietan berregokitze lanak ekartzen du sendatzea. Baina botikak zer egiten dute? Eskizofrenian erabiltzen diren botikak denak dira lasaigarri handiak. Eta zer egiten dute? Kimikoki, biologikoki, pertsonaren lasaitasuna erraztu. Eta orduan, lasaitasun hori aprobetsatzen da pertsonak eraikitzen juteko bere errealitatearekiko egokitasuna edo konponketa. Orduan, ez da pentsatu behar, da ez da esan. Medikamentu hori da eskizofrenia osatzen duena. Dauzkagun medikamento asko, eta gero ez da hobeagoak, medikamentoa pertsona osadedin laguntza handia ematen dutenak. Hori egia da. Behar beharrezkoa da oso konstantea, oso iraunkorra, oso fidela izatea tratamentu hori egia da. Baina bizitza normala egin dezakete? Claro. Eskizofrenian gertatzen den gauza bat da, eta hori gure kulturari dagokio, pertsona batek ezaugarria handi bat baldin badauka,
pertsona hori ematen du ezaugarri horretara laburtzen dela. Mm-hmm. Adibidez, Messi izaten dezu da futbolaria. Bai, baina gehiago ere bada. Futbolaria da, pertsona da, bere harreman afektibo biko ditu, bere pertsona da. Eta eskizofrenia daukanak, ez da inoiz eskizofreniko, izaten da mesela, da pertsona bat, momentu batean, gaitz hori jasaten duena. Adibidez, agian gaitz hori gaindituko du, agian gehien bat gaitz hori nagusituko zaio, baina da, pertsona bat, gaitz bat jasaten duena. Eta zergatik ematen dio gizarteari alako beldurra? Ze esango genuke, buru osasunaren munduan, badela gizartean gaizkien ikusitakoa, eskizofrenia? Bai. Zergatik, bueno, dagoelako kultura bat, eta gainera delako gaitz oso latza, agian latzena. Zergatik, barreneko deskomposizio hori dagoelako. Eta orduan, batzuetan, gaixo horiek izuaren eraginez oldartu egiten direlako. Beste pertsona askori oldartzen dira, eta agresibitateak, eta indarkeriak, eta beste lekutatik askoziago etortzen da. Baina, horlako gaitza daukan pertsona batek egiten baldin badu, zer egiten da? Agresibitatea gaixotasunekin lotu. Eta hori claro. Da egia. Oldarkotasuna da gaitzak sortzen den izuaren eragilea izalaike batzuetan. Pertsona hori sentitzen dago erabat akorratuta bezala, eta orduan egiten du oldartu, agitazio bat bezala egiten du. Gibela bizkia aukana oldartzen denean, ez dugu pentsatzen hepatitia daukalako oldartzen dela. Hori da, eta orduan izaten lotzen da, azkotan gehiegi eta arrazoirik gabe eskizofrenia eta agresibitatea. Baina ez da horrela. Egia da, edozein pertsona akorralatzen baldin badugu, defenditu egingo dela. Defenditu egingo dela. Egingo dula tempestan de movimientos deitzen dana, ezta? Oldarkortasun bat. Eta oldarkortasun horretan, izaleike, bere burua zauritzea edo beste batik kalte egitea. Hori egia da. Baina, lotzea eskizofrenia eta agresibitatea nire ustez errua hondi bada. Bueno, ez dakit zer zekio esan behar dizun horretaz. Batzutan horregatik agresibitatea eskizofreniakin lotzen danean bilatzen daba koarta daba bezala. Gauza bat gertatzen da eta esaten da, klaro, eske gaitz mentala zeukan, eta orduan logikotzat hartzen da hori. Eta orduan, gure gizartearen zatele da koarta da bat. Zatik ez dugu ahaztu behar, naiz eta eskizofrenia, gauza bat oso individuala den, bai. Gure kulturan sortzen den zerbait da. Eta gure kulturare horren erantzukizuna badaukela. Eta erruduntasunare bai, zatik sistema bat da, eta sistema horretara da ezin dena egokitu pertsona hori. Orduan, agian ez da pertsonaren errua bakarrik, agian sistemaren ere baita. Ba, Blas Erkizia, eskarrik asko, eman diguzun ikasgai honegatik, luzatu dizkiguzun galderen gatik. Ederki. Eta berriz ere izango dugu seguramente zure beharra. Bueno, hemen egongo gira. Onda bili. Bale, agur.